Egunon! Bai, Xurie? Untxa? Untxa, merci. Zure Bai, ba? bai. Sartzen alnaiz? Ba, Bai. sartu. Sartzizte guztian. Zure izena? Ni, Marijan. Marijan. Ba, Ni Zuaitz. Bertakoa zara? Hemengoa zara? ba, hemen. Etxe hontakoa? Hemen txortia. Ikusten dut etxearen izena da? Irigoiz beheria. Irigoiz beherea. Ba. Aspaldikoa da etxe hau? Hamahirugarren mendian jaganik bazen. 13. mendean? Mendian paperretan bazen jaganik ateatzen zen. 13. mendean jadani bazen? Ba, bazen, ba. Eta zuen familiakoa noiztik da? Eben, 1834an eosi zen gure aita txixarrak. Ordutik zure familiana? Ba, ordutik hor girago. Marijan, da, zuze urtetan sortu zenean? Espainiako gerla demoran, 1930. Mila behatzion eta hoita hamaseian. Eta baduzu oroitzapenik edo? Ba, mila behatzion eta hoita hemeetzian. Hiru urte nintilaik, kanpoat ateatu eta tiruak aituik. Tiruak? Ba, aiten zen, tiruak aitzen zien, eta amaltxik erantzaukun, ez izi ez, Espainiako gerla da. Karo, muga gertu dago? Hor da, eskolde hortan da. Mugan bertan da? Eta han entzute ziren tiruak? Hor bestaldean bastan dago, ezta? Elizondo eta erratzu eta... Ba, horiek, hola. Hor dira? Mendian hatek aldean, ba. Eta tiruak entzuten zen? Ba, tiruak agerizien, bakuna. Beraz, horren... Gure memorioan ordeon gelditu zen hori. Oroitzapenan hori baduzu, tiro gotxoiek badituzu. Ba. 1936an sortu bazenean, orain zenbat urte dituzu, lauta? Hoi, 6 inen ditut eta ekainan. 86. Ados, eta, untsa zira, bai? Ba, untsa niz. Forman? Ez dut ahenguratu behar. Ez duzu ahenguratu behar? Egiten dut ono helenanak, eta egiten du nua, egiten du plazerez. Ez obliazonez. Egiten duzuna, plazerez? Plazerez. Etxe barnea ikusi nezake, errezibitzen alde zu barnean? Ba, gure amatxik eakutsi hauku, txipiak ginela ike, beti behartzela jendea errezibitu eta xingar eta arrutze eskaintzen ahal bazen eta errezibitzen ahaltzela nor nahi. Zure amatxik erraiten zuen? Gure amatxik hori ertetzauku. Arrautza eta xingarra baldin badaukazu? Errezibitzen ahal duzu nor nahi eta errezibitzen ahal duzu apezpikiare ertentzien. Apezpikure bai? Ba, apezpikiare. Etxean xingarra eta arrautzak eskaintzeko baldin baituzu, apezpikuare errezibitzen alda? Hori bera. Eta baduzu arrautza eta xingarri? Ba, nik ba. Baduzu? Eta xingar, hale. Nien eiz apezpikua eta importanta ere ez, baina... Ba, zuke eukan duzu. Nik eukanen dut? Errezibituko nuzu? Sorry. Bi esker. Sorry. Hau da, zuen etxea? Hau da gure etxea. Ara? Potreta hauek, argazki hauek, familikoak? Dena hemengo eta generazionia. Nola? Generazionia. Zuen familiko generazioneak? Bola. Hau, antxatxe xarra, horren alaba, Dominika, eta hori eta Gexena. Gexena? Gexena, aita Xan, eta Han, aragu, Gexena jakin, eta Han Semia. Han Semia? Etxe hontan izan diren, zure familiako 6 generazioneak. Ba, denak. Hor dira. 1834tik. Hemen irakurtzen dut, zatozte unara nehor ez da sobera. Zerra nahi du horrek? Denendako borta idokia dela. Denendako borta atea idekia. Bola. Ni ere ni sobera, beraz. Ez, ez zira bate sobera. Ez zira bate sobera. Hoi da mementoa, xingarreta arrutzen hauzu. Zertarko? Ta, hori, zure errezebitzeko. Bai? Xingarreta arrutzen hauzia. Ez da lotxagabe izanen? Ez. Emanen diazu? Nik emanen. Bai? Hauzia eta xingarra. Hori etxean ukan ezkero? Errezebitzen ahal da. Edazen? Nahi den jendia. Eta, ikusten dut, gainetik taloa duela, ezta? Ba. Taloak egiten dituzu? Ba, taloak egiten du, ba. Hamburguesa bezala? Ba, nahi bauzu, ba. Ez ginaki nordion zertzen hamburger joan. Horain behar? Uxeniz. Hortzaizira iritsi eta taloa. Hamburger. Xingar eta rautza. Ba, xingar eta rautza. Ano xortak errik gotzu benik. Arnoa, bai? Ba, araiz. Eza. Iepa. Untxa bete diazu, Ez da handia basua. Ez da handia basua, untxa da. Basua ez da handia. Eaten alduzu guztien, Ez du, ez? Tranquiltzira. Lehen aipatu diazu Espainiako gerla,
Baina, gero, bigarren gerla mundiala ere ezagutuko zenuen? Aita lainan mobilizatia zen, hoita emeetziko gerlan, Nola? Haine, aitare jantzela, hoita emeetziko gerlan mobilizatia zela, ba? Aba, izan zen? Ama hemen gelditu zen, bere hiru haurrekin eta amatxiekin bakarrik, ba? Eta zuek hemen etxean? Gu hemen etxean, eta gero alemanak egon bitira hemen, lainan. Alemanak hemen? Alemanak egon dira. Naziak? Izan denetan. Etxe hutsak ziren guzietan bazien pentsonia bezala ziren, eta gu kusten ginten hor bidean, eta ez ginen txoberaik beldu ginen. Herriko etxe hutsetan sartzen ziren alemanak? Han bizi ziren. Han bizi ziren? Baina, pagatzen zuten, ordaindu edo? Pentsa, ez zuten pagatzen, ez. Eta oroitzen zira hortaz? Biziki untsa. Pentsa hori. Ikaran gaiten ginen eskola eta beldurrez. Eskolara beldurrez? Zergatik? Oianetan nahi bitzien tiroka eta entrenamendia egiten ziuzten, eta gero harro hotxek eta amatxik ere maiten ginten eskutik. Eskolara? Eskola eta... Eta hemen izan ziren etxe hontan? Ez, hemen barnean ez, kanpoan. Kanpoan bai? Uilateian arrutzen hartzen eta... Nola? Uilateian arrutziak eta hartzen ziuzten, gaixo jaten ziuzten Amerian. Eta zuek zer, amatxi zizen? Erten amatxiri eta amari, hor dira, eta erten, zaute izizila, euskitzi, zaute izizila. Izilik egon? Ez atea kanpoat. Eta utzi, errautza jaten? Utzi. Utzi eta, Bizi behar zuten. Handitutak usten dela egerla zer den. Eke gaixoak soldado atzu ziela, eke beren etxe gutzik eta dinak, beste erresumanateat, gerlaan eta. Gerla, beti gerla. Beraz, Horretzen gira, finitu zelaik gerla eta galeria erten ginenguk eta balkon. Balkoia? Kanpon eta herri guzietan eta eskilak eskole guzietan egagerizien gerla finitu zela anontzatzen. Elizetako eskila handiak. Gerla finitu zela anontzatzen? Anontzatzen, Oroitzen zira hortaz? Oroitzen ez, hortaz, eixe. Marijan, ze oroitzapen? Anitz oroitzapen jone bada. Triste da, oroitzapenek ez da impresuna. Gu badu, anitz oroitzapen. Anitz mota. Honak eta txarrak? Baina oroitzapen. Xerkein denak, gehio txitzento honak. Oroitzapen honak ala txarrak, baina oroitzapenek izatea importantea. Oroitzapenak, Ni ere oroitzen izelaik zure etxean izandakoa, oroitzapen hona izanen da. Eta berriz egiten bazira promenan bazaitzaraik, aski oso gelditzea, borta jotia, eta berriz hor bali magira, azteko plazarrez izan da. Mila esker. Han jartzen duen bezala, zatozte unara, ne horrez da? Sobera. Sobera. Marijanek ez du jiterik izan, ez da etorri, baina guri izo izanen da telebistan, beraz, Marijan, hemendik mila eskerra initz, eskaini zenidan talo, hamburger, xingarre eta arrautza horregatik, mila eskerra initz benetan. Bueno, Marijanen baserria, etxea, 13. mendean deia paperetan ageri zen, eta 1824 onera, bere familia bertan bizi da. Eta denbora guzti hortan bertan bizi izan diren familiakoen 6 generazioen potretak argazkiak horman daude. Argazki horietako baten, Peio, zuzen den ez da? Zure ama da, Marijan, zure ama da. Badakizu, gaur goizean, Lidlen izan izena. Eta zure amarentzat, opari bat, kado bat, ekarri dut. Urrengo generazioaren potreta argazkia ezartzeko markoa. Hauxe, kontua da, merkealdia zirela Lidlen, eta baten prezioan 3 eskaini dizkiatela. Beraz, urrengo 3 generazioen argazkiak jarri ditzakezuen. Zuentzat. Mila esker.